historian gauden babesa, hilen atxedena, gure erreginen barrean, bakaren erreginen, Jaungoikoaren Mendoza, zuk pentsen duzu munduko pekatua, Jaungoikoaren Mendoza, zuk pentsen duzu munduko pekatua, Jaungoikoaren Mendoza, zuk pentsen duzu munduko pekatua, otoiz egizu gure alde Jaungoikoaren amaren horrek, Jainko jauna, zure zelaian salatu guztian, bere anak partartzea nahi izan zen. Emaigo zur maiarik bat eginez, kasuzen testigu eta laguntza zentzutzen gaitezka. Ezu Kristo gure jaunaren bitartez, hain gero uteitza, jaunaren hain gero agarrian akarrizien Mariari. Hau Maria Garziazbetea, jaunala zurekin, dedikatu da zuzeran berruzin artean, da dedikatu da zuzabeneko zuzua kasu. Honainen jaunaren bidalean. Hau Maria Garziazbetea, jaunala zurekin, dedikatu da zuzeran berruzin artean, da dedikatu da zuzabeneko zuzua kasu. Eta jangoiko zenean izan nintzen. Hau Maria Garziazbetea, jaunala zurekin, dedikatu da zuzeran berruzin artean, da dedikatu da zuzabeneko zuzua kasu. Otoitz egizu gure alde Jaungoikoaren amaren horrek. Itxuri izaztu jauna, gure alimentara zure grazia. Aingeroaren izana, zure semeko Kristoaren izan egitea ezagutu dugu. Beraren neketaria zara, eta zure gertaren gero zagaitzen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, haintza eta erizinaren Espiritu Santuari, eta santu izentzatu baita gure azeretan zaudena, santifikabe zure izena, tarpedi zure reino egin zure borondatean alazaren alamarrean. Hau Maria Garziazbetea, jaunala zurekin, dedikatu da zuzeran berruzin artean, da dedikatu da zure sabeneko zuzua kasu. Haintza eta erizenarik Espiritu Santuari, gaurko ditutunan aminate, eta gure azeretan zaudena, santifikabe zure izena, tarpedi zure reino egin zure borondatean alazaren alamarrean. Hau Maria Garziazbetea, jaunala zurekin, dedikatu da zuzeran berruzin artean, da dedikatu da zure sabeneko zuzua kasu. Haintza eta erizenarik Espiritu Santuari, jainko azteroan izan, hau ematen.
egin dezagun otoituz. Hoi jainko, muga jarri zenion oraingo bizitzaldiari, betiko bizirako sarrera irekiz. Apalik eskatzen duzugu, ezarraraz dezazula zure errukiaren graziaz, Jose, zure sarbitzariaren izena, bizidunen liburuan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Negar liburutik. Joan zaipakea biltzetik, ahaztua dut zoriona. Nire baitan diot, nireak egin du, joan da jaunarengan lurkan itxarotena. Ikus nire zure gaitza eta estualdia, poizoitzen nauen behazuna. Hori daukat beti gogoan, eroria daukat bihotza, baina nire itxaropenak badu nun oinarritu, eta hori dakar gogora. Jaunaren onginaiak ez dira agortzen, haren errukiak ez dira bukatzen, goizero berritzen dira. Bai, neurrigabea dela zure leialtasuna. Jauna da nire ondarea, dio nire animan. Horregatik badut itxaropen harengan. Hora da jauna, harengan uste hon dutenentzat, haren bila dabiltzan entzat. Bai, onda isiltasunean jaunaren salbamena itxarotea. Jaunak ezera. Eskerrak zuzik jauna. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Zaudete erne, gerrikoa gerrian eta krisailuak piztuta. Nagusia eztaietatik noiz etorriko zai dauden morroiak bezala. Etorri eta atea jotzen duenerako ireki ezaioten. Zorionekoak nagusiak etortzean erne arkitzen dituen mutilak. Egia diozuet, bere gerrikoa soinean jantzi eta mailan eserieraziko ditu. Eta bera hasiko zaie zerbitzen. Zorionekoak nagusiak horren arkitzen dituen morroiak, naiz gaberrian, naiz goizaldean etorri. Badakizuen, etxe nagusiak baleki, gabeko zein ordutan etorriko den lapurra, ez luke etxea zulatzen utziko. Zuek ere prest egon zaitezte, uste ez duzuen ordutan etorriko baita gizonaren semea. Jaunak esana. Eskerrak zuzik. Abendualdian sarturik daude bete-betean. Eta abendualdian batez ere jaunaren etorrera itxaroten dugu. Jauna datorrela, jauna datorkigula gogoan hartzen dugu. Eskatuz gainera bihotzetik, zatoz Jesus jauna, zure premien gaude, zure beharra daukagu, zu gabe bakarrik gaude, zu gabe mundua hotzez dago eta
eta oseak eta ilunpetan. Eta zuk ekartzen diguzu benetako maitasuna, benetako berotasuna, zuk ekartzen diozu munduari behar duen argia. Hoxe da, abendualdian batez ere gogoan hartzen duguna, Jesusen etorrera. Bera datorkigula. Eta etorrera hori guk espero dugu itxaropenez. Jakinda, berak dakarkigula, guk behar duguna. Berak maite gaituela, berak ezagutzen gaituela, berak etortzekoa dela guri laguntzera eta gure gauza txar guztietatik, gaitz guztietatik, mundu ontako esklabutza guztietatik libratzera. Horregatik, jauna, etortzea guk modu horretan hartzen dugu abendualdian bereziki. Badakigu jaunaren presentzia hori oso modu ezberdinetan eta une ezberdinetan bizi dezakegula. Jesusek erakutsi digu bere presentzia dagoela bi edo gehiago bere izenean elkartzen deranean. Hemen elkartu bera, eder bat baita ere bere izenean esaten digu baita ere Jesusek bere presentzia hartuko dezakegula txikienetan, ahulenetan harki dezakegula. Esaten digu Jesusek baita ere premian daudenengan, gaixorik daudenengan, bakarrik daudenengan, beste edozaren premian daudenengan, bera harki dezakegula. Hauetako txiki bati egiten diozuena, niri egiten didazuen. Horregatik badakigu toki askotan, egoera ezberdinetan aurki dezakegula jauna. Eta horietako bat, naiz eta gogorrena izan, baita ere heriotza dugu, bera ere etortzen zaigunean. Heriotza beti gogorra da, eta beti tristea da, separazioa delako. Baina nahi du gure jakoikoak baita ere ez dezagula aztu, lehen edo berandugo hil behar eta heriotzako momentuan ere berarekin bat egingo degula. Bere presentziara aiatuko gerala. Maite gaituen aita batengana iritsiko gerala. Eta nahi du, naiz eta heriotzak esan genezake tristura, naiz eta heriotzak bildurra, naiz eta heriotzak beste olako sentimenduak gugan sorrarazen eta gauza normala eta naturala da, nahi du Jesusek ere kristaua ez dezakula sekula itxaropena esperantza galdu heriotzako momentuan. Gaurkoan hemen ekartu bera Jose despeditzera. Bere bizitzaren kabuan jangoiko onorri bere animaren alde erregutzera. Berari egin dituen guztiak eskatzera. Ni urte batzuk badira, seminarista bezala, hasi nintzela lehitzera etortzen, urte dezente, eta ezagutu duen bera gasolineran, garaia egitan. Justo sarrerak hortan zegoen gasolinera zarrean. Eta, esan genezake, urte guzti hauek ere joan dira berak bere bizitzan hainbeste lan eta favore eta egin izan ditu, eta behin aiatu da jangoikoaren presentzia hortara. Eta eskatzen diogu jangoiko onorri. Jose egin zuen jangoikoari, maite duen jangoikoari, ezagutzen duen jangoikoari, errunkilorra den jangoikoari, bere seme hau goiko zeruan arrezala, handik Jose gurean egin dezala.
Senideok, egin dezagun otoiz guztiok batera begiza osoaren opariak jakoin poli eskaintzerakoan. Aipa horren zure eta bizena salbatzen. Jaiko guztizona, Jose, zure sarbitzailearen salbarenetako eskaintzen dizugu opari hau, eta ustez eskatzen, zure semea salbatzaile ikortu duenak, epaile gutxu, akidezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta apanik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok,
Espiritu Santuak bat egin zaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu dago Eliza. Eramazu gaitasun osoa Frantzisko eta Santarekin, Frantzisko Gazteiarekin, eta Biltzon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizitzaren berea, lantzen gure eskubideak, hoxe eta gure egindako guztiak. Arrentzatzu zeure aurpegiaren argi. Errukizak izan duaren guztia beti gonzitza eritzi dezatzen. Angoitan erabaria doatzuarekin, bere zenar Jose Santuarekin, apostolo Santuekin, eta gizart guztietan zure eskide izan diren Santuekin. Haiekin batean gure estaitza. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, horrekin eta honetan, zuria eta jakoikoak guztien hori, Espiritu Santuarekin batean, poste eta aintza guztiena, gizan eta gizaki guztiena. Batzaileak aditu eta erakutsiak jarraituz, ditur gabe esan ezagun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai guztu bakeak gure egunotan. Zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta eskualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zait gaudela. Zure azpezaitara, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna zure esnada apostolo behin bakea uste dizuet, bere bakea ematen. Begira zure egizaren sinizmenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala. Emaiozu egizaren bakea, eman batasuna, errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituaren. Eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea. Jango igual ditotxa, zure zentzen zure goberatua. Hona hemen, jango egibarekin dotxauna munduko bekatuak entzen duena zorion suak jaunaren minatuak.
Eskerrik asko, gaur honea etorri zeraten guztioi. Joseri azken agurra egitera, familiari une sakin hauetan laguntzera, eta jagoikoari haren animatea berritzera. Ohitura dugun bezala, igandean, bezan nagusi, amaiketan gonezetan, berriz ere gogoan hartu dugu Jose. Eta orain, aposentua dela aldean duretik, azken erreskursoa egin bezagu. Amen. Bere ikaz zaintza dela jaiko guztiadunak, aitak eta semeak